Ez esan. Dos amigos ontzia esklabotzaren kontrako ontzi bihurtu zuten geroztik. Izen zaharra aldatu eta Fer Roseman jarri zioten ontziari. Eta izen horrekin ibili zen bere bete behar horretan. Ta gertatu zen boste hundik gorako Afrikarrekin. Inorre zen itzuli Irlan babesgabe geratu ziren Afrikar horien bila. Okerrena da Afrikar horiek bezaina asturik dagoela US National Slavery Museum egitas muura. Hora ez dago eraikitzeko planik. Asko daki zugai honetaz. Nire lana da, nire lan tokia, Scamber Center for Black Culture da, Harlemen, eta oso interesatu egon naiz beti nire sustraiak astertzen. Ni behin egon naiz Harlemen aurtengo maiatzean, American Academy of Arts and Scienceko urteroko biltzarrera joan nintzen. Ez da Bai, Elizabeth McLean idazleak nire liburua idatzi duenak, berarekin joatera gonbidatu ninduen. Ez duzu zinetziko. Han agertu nintzen ni trajes akademiako atera. Baina konturatu nintzen mugimendu gutxi zegoela inguruan. Alako batean, kanapeak ekartzera zetozen hispano batzuei galdetu nien ze ordutan zen bilera. Ordu bete falta zen. Eta ze egin zenuen ordu betez. Buruan nuen gauza bakarra zen ni harlen erdian nengoela gutzi traje batekin. Naiko nuen kafe bat hartzera joan, baina enintzen hausartzen han inguruko tabernetara horrendo tore jantzita zantzen. Beldurra nuen.